Aditzaren ekintzan parte hartzen duten elementuen marka da pertsona. Aditzarekin komustaturik, hiru izen sintagma aurkituko ditugu. Nork, nor eta nori. Eskatutako liburuak ekarri dizkizuet. Dizkizuet, aditz laguntzailearen barruan, hiru pertsona agertzen dira. Pertsona horiek lau eratara konbina daitezke. Arkatz apurtu da. Arkatz apurtu zait. Arkatz apurtu dut. Arkatz apurtu diot. Forma inpertsonala egiteko, nahikoa da aditz laguntzailea hirugarren pertsonan jarri eta nork pertsona markak kentzea. Nola egiten da hau? Horiei ezin zaie ezer esan. Hori ezin daiteke egin. Eguraldiarekin loturiko perpausetan ere ez da subjekturik ageri. Goizean euria egin du Euskal Herriko kostaldean. Une honetan euria ari du Asuan eta Arratian eta hodeiak hegoalderantzoaz iparraizeak bultzatuta. Larun batean elurra egingo du 500 metrotik gora. Hori ez gainera, badago beste modu bat forma inpertsonalak osatzeko. Hots, pluraleko hirugarren pertsona. Hau ez dute inoiz konponduko. Gurasoen garaian beste modu batera konpontzen zituzten gauzak. Eskolako liburuak lapurtu dizkidate.